Kaixo ederrok, zuekin berriro ere Mari Maistra, Euskaldun ganorabakon zalantzak argitzeko prest. Badakizue, nirekin kontaktuan jartzeko 3 bide dituzue, Twitter, posta elektronikoa eta telefonoa. Ederrok, oso ondo dago nirekin kontaktuan jartzea eta zalantzak argitu nahi izatea, baina denak batera argitzea ere ezinezkoa egiten zaigu. Hori egin digu Jonek, e-mail bat bidali digu eta 20 galdera batera, baina nola da posible? Ia, Jon, badakit hizkuntza normaldu barik daukagula. Badakit Euskara Batuak 45 urte baino ez dituela. Baina mutil, 20 galdera? Zer da hori? Ez zenuke euskaltegian izena eman beharko? Hainbeste zalantza baldin badituzu? Tira, ulertzen dut. Euskaldunok daukagun hizkuntza daukagu. Eta normala da, hainbeste zalantza agertzea. Baina izue galderak banan egizuez. Jon Pitzin. Ondo, Ondo idazteagatik. Baina, 20ak ez dizkizute erantzungo. Kontuan izan, eman dizkidazun galderak asko eta asko hiztegietan aurki ditzakezula. Mesedez, altza ipurdia, hiztegira joan eta itzuli. Bai? Ta begiratu hiztegietan. Gainera, gaur egun, badauzkagu paperezko hiztegiak zein online dauden hiztegiak. Beraz, aukera pilo badauzkagu. Bestalde batetik, interneten ere hainbat informazio daukagu. Adibidez, Euskaltzaindiaren web orrian, euskaltzaindia.net. Bertan gauza asko aurki ditzakezu. Baina klikatu hizkuntza baliabideetan. Bertan hiztegi batua daukazu, orotariko euskal hiztegia eta arauak ere badaude. Azken arauak, Euskaltzaindiak emandako azken arauak. Gainera, zalantza zerbitzu bat ere badaukate, Jagonet izenekoa. Bertan aurki ditzakezu galdera hauen erantzunetako asko. Ta zuk ere, bidal ditzakezu. Hiztegiarekin, zalantzari badaukazue, nik neuk sarean Euskalbar gomendatzen dizuet. Euskalbar, Mozilla Firefoxen, bai badakit batzuek esango dute Mozilla Firefox, baina Mari Maistrak ez duzetan inglesez jakin. Bueno, Mozilla Firefoxen gehigarri bat da. Interneten dauden euskara hiztegi gehienak batera konsultatzeko klik bakar batean. Oso tresna baliagarria da. Nik etengabe erabiltzen dut. Eta Explorer edo Chrome erabiltzen baduzue, orduan hiztegibar delakoa ere instalatu dezakezue. Oso erabilgarriak benetan. Eta instalazioa erreza da, edozein bilatzailetan jarri hiztegibar edo euskalbar, eta segituan lortuko duzue deskargatzea. Ikusiko duzue, ze bizkor eta arin egiten dituzuen zuen bilaketak. Eta bilaketa hauek onak izan daitezen erritual bat erakutsiko dizuet. Zuek etxean edozein momentutan egin dezakezuena. Harra ezazue paperezko hiztegi bat. Jarri buru gainean eta hiztegiarekin egin 3 bueltan buru gainean hau esanez. Maridantza, usatu nire zalantza. Hasiko gara? Maridantza, usatu nire zalantza.
eta lagunok. Ez ahaztu, euskararik onena, erabili egiten dena. Arantxa Urreta Bizkaiaren hile xerloak burua eder diezazuela.